Datorren astelehenean, ekainaren 15ean, hondartza denboraldiari hasikerea emongo deutsuegu. Baina aurten, testuinguru zail batean irekiko dugu, osasun krisi baten erdian. Hori dela eta, Bakioko udalak Bizkaiko Foru Aldundiagaz batera, neurri batzuk hartu ditu helburu batzuekin. Birusaren zabalpena ekiditea, gaixotasuna izateko arrisku handiena duten pertsonak babestea, eta denok hondartzaz gozatu ahal izatea modu seguruan. Udalak koordinazio mahai bat sortu du herriko eragile aktiboekin. Bertan, gure areatzen aplikatu beharreko neurria kontrastatu eta adosteko. Talde hori denboraldi osoan zehar egongo da aktibo, neurriak baloratu eta errealitatera egokitzeko. Hondartza aurreko urteetan bezala, goizeko 11:00 iluntzeko 8:00 arte egongo da zabalik. Eta ordutegi horretan, salbamendu, sorospen eta hondartzain zerbitzua egongo da. Hondartzara sartzeko jende pilaketak ekiditeko asmoz, udalak sarrera irteerak markatu ditu paseoan zehar. Hondartzan erabiliko duzun espazioa aukeratzerako orduan, kontutan izan bi gune berezi sortu ditugula pertsona kalte berentzat, Enderika eta Hondarren. Eremu horiek errespetatzea gomendatzen dizugu, batez ere kalte berenak hondartzara segurtasun handiagoz joan daitezen. Gogoratu hondartzan zein uretan, segurtasun tartea mantentzea beharrezkoa dela. Taldean joan ez gero, distantzia erratu horrekiko proportzionala izango den segurtasun tartea mantendu beharko duzu. Eta segurtasun distantzia hori mantendu ezin denean, maskarillaren erabilera nahitaezkoa izango da. Hondartzainek salbamendu eta sorospen zerbitzuko langileekin batera, hondartzaren edukieran azterketa egingo dute, eta informazio hori eguneratuko dute danon eskura egoteko Bizkaiko Foru Aldundiaren webgunean eta Bizkai App aplikazioan. Informazioa semaforo teknika baten bitartez emango digute. Panpin berde batek hondartzan edukiera arazorik ez dagoela adieraziko digu. 10 koloreko bi panpinek arreta mailan gaudela adieraziko digute. Eta 3 panpin gorri daudenean, hondartzaren edukiera beteta dagoela adieraziko digu. Zure elkartasun eta erantzunkizuna eskatzen dugu, hondartza ahalik eta pertsona gehienek erabiltzeko asmoz, 3 orduko egonaldi maximoa ez gainditzeko. Hondartzan jolastea baimenduta egongo da, baldin eta pilota jokoak edo talde jokoak ez badira. Uretan ezingo da koltxonetarik edo antzeko elementurik erabili. Eguzkia hartzerako orduan, eguzkitakoak eta behar dutenentzako arearako aulkiak erabiltzea baimenduta egongo da. Baina kontutan izan, igande eta jaiegunetan hondartza dinamikoa izango dugula. Ezingo da eguzkia hartu eta hondartzara joan ahal izango gara paseatzera eta bainu bat hartzera. Denon segurtasuna mantentzeko asmoz, ez da dutxa zerbitzurik egongo. Komunei dagokionez, hondartzaren erdialdean daudenak mantenduko dira, eta beharrezko higiene neurri guztiak aplikatuko dira 2 ordutik behin garbituz eta desinfektatuz. Eta bukatzeko, hondartza eta haren inguruan ikusitako irudiekin dugun ardura zurekin ere konpartitu nahi dugu. Hondartzan, gero eta zabor gehiago agertzen ari da. Horregatik, zaborrak dagokion zastarrontzira botatzeko deia luzatu nahi dizuegu, eta gogoratu hondartza garbi mantentzea denon ardura dela.